Well done! Orain denak elkarrekin jar ditzagun. Bikain. Aupa, joan zaitez beste nonbait jolastera. Ados harrapatu. Ups, Ai ama, nire Pampina. barkatu, Dasha. Ez kezkatu, zure panpinak aurkitzen saiatuko gara. Benetan, Begira, zer da hori? azkar, nire Pampinei faltan sumatzen diet jada. Goazen, Steffi. Hau hotz dagoela dirudi. Begira, agian gure panpinak han daude? Hau, marrazoi jostailu bat da. Uste dut hemen dagoela. Ez dut uste hau Pampina denik, pilota bat besterik ez da. 3 gehiago geratzen zaizkigu, ikus dezagun. Ez da panpina bat, elefante bat besterik ez. Agian hau izango da. Biberona, hau ez da Pampina. Hau da gure azken aukera, ikus dezagun zer dagoen barruan. Diru zorro bat besterik ez da Pampina. Maria, bainuontzi bat falta zaigu, ikus dezagun. Bai. Harrapatu zaitu, Dasharen lehen 2 panpinak aurkitu ditugu. hartu ditzagun. Dasha, zure 2 Pampina aurkitu ditugu. Okay. Eskerrik asko, neskak bat bakarra falta da. Steffi, uste dut Dasharen Pampinak han egon daitezkeela. Ikus dezagun barruan. Steffi, agian Pampinak hemen daude? Bai, ikus dezagun. Zerbait aurkitu dut, Nik ere zerbait aurkitu dut. baina hauek ez dira Pampina. Baina hauek ez dira panpina. Beste zerbait begira dezagun. Ez, non daude? Leku guztietan begiratu dugu. Ezin ditugu aurkitu. Beste 2 Pampina aurkitu ditugu. Dasha, beste 2 panpina aurkitu ditugu. Eskerrik asko, neskak 2 Pampina geratzen dira. Ondo da. Ikus dezagun hemen Pampinarik dagoen. Ai, auto bat besterik ez da.
Uste dut aurkitu dudala. Jostailu txiki bat, besterik ez da. Azken aukera. Zer da hori? Urra, panpina bat aurkitu dut, baina bakarra. Atrapatu zaitut. Beste panpina bat aurkitu dut. Zorionak, Maria, azken bi panpinak aurkitu ditugu. Oh, wow. Dasha, azken bi panpinak aurkitu ditugu. Oh, wow. Azken panpina. Eskerrik asko nire panpinak aurkitzeagatik. Dasha, barkatu zure ohe dorrea jaustea, lagunak. Ziurtatu zuen akatzak onartzen dituzuela. Eta besteei lagundu. Neska, jolastu dezagun pilotarekin nire panpinak lo dauden bitartean. Ados? Ai ama, berriz ere hauez. Badakizu zer, hobe dut nire panpinetara joatea. Eta pilotan jolasteko toki hobe bat aurkitu beharko genuke, goazen. Nire panpinak. Egunon! Benetako lagunak izatea nahiko nuke jolasteko. Gabon, Barbie. Gabon, Ken. Benetako bihurtu gara. Sinestezina iruditzen zait, ez garela gehiago panpinak. Oso gauza interesgarria. Hau Ken, begira zer egin dezakeen honek. Zer den hau galdetzen diot neure buruari. Ez dakit zergatik, baina gustatzen zait. Nazkagarria. Atxu. Nire ametsa egia bihurtu da. Bizirik bihurtu zarete. Egin dezagun nire goizeko errutina. Gizaki guztiek hortzak garbitzen dituzte goizean. Ondo da. Ondo. Gelditu mutilak gaizki egiten ari zarete. Utzi irakasten. Jarri hortzetako pasta zure eskuila gainean. Hori da, saiatu. Ona hemen. Bai lortu duzue, orain egin horrela. Orain hobeto egiten duzue. Lan bikaina, mutila. Steffi, jada ez nahal zaude. Ai, ez nire aita da. Zer egin behar dugu? Bat minutu. Ideia bat daukat, ez kezkatu. Gelditu eta ez mugitu. Okay. Aita, sartu. Egunon. Jostailu bitxiak dituzue. Zure gozaria prest dago.
Eskerrik asko, aita, laster jaisten naiz. Egun, ona izan. Zuri ere egun ona izan. Bai, funtzionatu du. Azkenik izaki hau desagertu da. Zer da hori? Munstro baten moduan dirudi. Gozea besterik ez da, jan egin behar duzue. Koazen. Barbie, eseri zaitez. Ken, eseri zaitez. Hau da gozaria. Jendeak goizero jaten du. Energiak izateko. Itxaron segundo bat, zure zerealak ekarriko dizkizut. Ez gelditu ezin duzue hau jan. Zure gozaria prest dago. Honegin. Eskerrik asko. Utzi laguntzen. Hau da koilara bat. Janaria ejateko erabili behar da, honela. Steffi, zure marrubia. Ai ez, amona etortzen ari da hona. Eskutatu behar dugu. Baietz uste dut. Kaixo, amama. Kaixo, Steffi. Dena kondo. Bai, Ondo atera da. orain jolastu dezagun. Bidai seguru izan. Etorri bizitan noizbait. Aurrak azkar hasten dira. Hemen duzu, hartu hori. Alex, utzi zarata egiten mesedez. Ez dizut kasurik egingo. Alex, utzi gozeo egiten. Ongi, azken aldiz. O nire pilota. Alex zotoan erori da. Berehala, erreskatatu behar dugu. Ez ahaztu nitaz. Aupa, etorri berriro. Bultzaka egitea txarra da. Benetan, agintzen dut inor ez bultzatzea, benetan. Nire pilota ara doa. Geldiarazten saiatuko naiz. Hori ez da funtzionatuko. Badakit, zer egin? Ideia bikaina. Funtzionatu du. Egin dezagun korrika pilotaren atzetik. Goazen, Alex. Kontu zibili. Hau oso nazkagarria da. Goazen, irten gaitezen hemendik azkar. Ostras, Aupa, harrituta nago. Zer ikusi zenuenan? Ninjara bihurtzeko garaia da. ni lehena naiz. Gai, lortu dut.
Ai, ez! Oso beldurtuta nago. Lortu dugu. Mario jokoa! Kontuz ibili. Eta inork ez nau salbatu. Opa, Pampina ederra! Izotz egingo dugu. Goazen. Gelditu. Nire hanka aska egiten du. Ez mugitu. Lortu dut. Osaba, egin korrika azkarrago. Joan, joan, joan. Bai, lortu dugu. Ai, ez. Hemen laba dago zer egin dezakegu. Zer egin behar dugu? Ideia bat daukat. Bai, laba itzaliko dugu. Ez du funtzionatu, zer egin behar dugu orain? Lasai ideia bat daukat, begira. Zutik, nago. Aita, atera gaitzazu hemendik mesedez. Hau lortu duzu, goazen. Ni joaten naiz lehenik. Eutzi nire eskua. Bai, lortu duzu bai. Ai ez, zer egin dezaket orain? Ideia bat daukat. Hemen duzu, aita. Bai, ideia bikaina alez. Bikaina, Eva, etor zaitez gurekin. Ez begiratu behera. Eutzi nire eskua. Goazen, bai. Baina pilota ez dago hemen ere, goazen urrengo gelara. Ai ez, espero dut hau ez zaigula gainera eroriko. Lotxatuta nago aitortzeko, baina apur bat beldurtuta nago. Eskerrik asko nire salbamenduagatik. Non dago nire pilota? Oh, dekorazioa besterik ez da. Agian ez korrika. Eta momiak harrapatzen bagaitu. Dena zure pilotagatik da. Aurrera. Itxaron minututxo bat. Ai ama. Etorri. Orain, korrika. Orain salto. Bai, itxaron behar dugu, munstroa gure atzean dago. Bai, goazen. Baina ez, korrika egin dezagun. Zergatik ez du lore honek jaurtitzen behar dugunean. Ai ama!
ezingo dugu laserren bidez pasatu. Orduan, laserren bidez azkarrago pasatu. Alex, zure pilota da. Ez du axola, hori gordetzea garrantzitsuagoa da. Bai, egin dugu hartu pilota. Bai, nire pilota berreskuratu du. Orain, atera gaitezen zotoa, hori ez da leku egokia jokoetarako. Alex, berriro zaratatsua zara. Alex, mesedez izilago egon zaitez. Oh, nire pilota. Alex, ezinezkoa da, inork ez du berriro bertara jaitziko.